Aupa, aita. Aspaldian ez dugu izan elkarren berri. Koronavirusak zuen bizitzak bahitu dituenetik, guretzat harremanak mantentzea gero eta zailagoa da. Barruan naizen honetan, nire urteetako konfinamendu honetan, nire barruan dudana askatzeko beharra dut. Bai, beldur naiz. Beldur zuek zer moduz ote zaudeten. Beldur nire zein zuen osasunaz. Beldur gure orainaz eta etorkizunaz. Onik aterako ote gara hemendik. Lortuko aldugu zeuriak sendatzea. Hemen gauden guztiok beldur berak ditugu. Badakigu eta gaixotasuna iristen den momentuan, gureak egin duela. 18 urtetan ikasi dut bakardadeari, iluntasunari, ezjakintasunari, aurre egiten, baina aitortzen dut. Beldur naiz. Asko dira gure artean gaixo daudenak, baita adinduak ere. Eta horiengan beldurra are bortitzagoa da. Zure besarkada eta maitasuna faltan botatzen ditut. Horiek galtzearen beldur ere banaiz. Laster elkar ikusiko garaita. Maite zaitut.